Ekitaldia iruditu zait oso interesgarria, asko ikastezula eta horrekin ikustezu ze pasatzean, askotan ez dela ikusten karreteran daula. Hunkigarri iruditu zait, interesgarri bai, gainaz prekauzioak hartzen dira kutsizue ekitalde honek. Eunon. Zeure izena mesedez? Jurgi. Jurgi, ni Dami, urte askotako. Galdera hoxe da. Badakizu zergatik dagoen trafiko istripu bat izateko arrisku gehiago tabernen inguruan? Tabernetan alkola saltzealako. Bai. Eta saldu, eta gukite dugu eran, ezta? Oso ondo, Jurgi, txalo bat! Eskerrik asko! Idea originala izan da gukin hitzeitea direkton taola eta inoiz ez diguen olako eta politie zatua. Denan iritzia jakin, da bakoitzak zer dakin da hola esateko eta ondo hau. Ondo hau, hola jenden iritzia jakitea dugu, haber ze pentsatzen. Prebentzio ondo hartzeko eta oso importanteako gauzek adidez zinturia jartzea, drogakin da zabiltzen da ez konduzitzea eta egan da kondare ez. Oso interesgarria, asko launduko guri, guk ateatzea euren karneta eta hola. Eta jende ize pasa zaion da hola esplikatzeu eta oso interesgarria. Gauze bat argi eukin bizue. Alkola eta drogak ez diela kompatibliek volantiaz, kotxin volantiaz edo motoran manillarraz. Da baita ere, zuek askotan, farrengo zue, gaba guztize paseuko zue, da etxera bueltaz etoze. Lagunen baten kotxien edo zeuek gidari. Da argi eukin, logure sartzen den momentuen, hoba dela errepidetik atera kotxie, da leku seguru baten loein, da etxera heldu urrengo beberdizen, da gurasoen bronka entzun, ez helduko naz, azkenien istripu bat da sekule heldu ez. Kontu zibili behar dela karreteran. Oso baliagarria izan dela ondo guideatzeko eta ikasteko ere bai. Baliogarri, denantzat. Prekauzio gehiago hartzenak kutsikoiz, geho abiadura kontrolatzen ebai, zinturia erabiltzen ebai eta behak esan duen gauze kontrolatzen.